Bueno, Errigora da, Erriberako Nafarregoaldeko produktuak saltzeko eta bertako ekoizliari indarra emoteko elkarte bat, eta horretako berezittasuna da, irabazien eguneko 25 bertako Nafarregoaldeko euskarara emoten dela, eta ikastola, AEK, zein beste euskari bultzatzen daben tokietara doia diru hori. Nolako erantzuna jaso duzute Tolosarren aldetik? Momentuz ona, euraldiak ez dago laguntzen, baina momentuz ona, jentia hurbildu da, eta galdetu dugu zer eskaintzen dan eta zertarako dan proiektu hau. Oraindik saskia lortu nahi duenak aukera baduka asteartera arte ez da bide dauzka. Bai, inguruan galtza handi edo ikastolan galdetuta, deituta edo interneten errigora.eusen aurkitu aldau eskaria etxeko, bi kajaen eskaria egiteko aukera. Astearte orduko, azaroak 14 orduko. Euskaren alde aletxo jartzeko aukera, ez daukate? Ba, duda barik, hemendik irabazien eguneko 25 zuzenean euskarara doia, Nafarregoaldeko euskarara, bertako ikastoletara, eta duda barik euskaria laguntzeko pauso bat.